Arriola Bengoa, Caja Rural taldeko txirrindularia gaur mantendu du lidertza eskondu txapelketan, egun gogorra, egun nerviotsu, eskapada edo eseldia handia, nola planteatu duzue atzetik hau mantentzeko? Bai, hori, eskapada fandan momentu bat, ez gauen guk uste hori eskapada aurrera fango zala, eta hor eukidou eguneko akatsa ez duela sartu jente, eta gero hori lan bastante duko jaku gero itxie. Eta azkenin lortu sartzie bi, gero bebai atake asko egon die, eta general aldetik oso atzin geratu gara, eta ja, bueno, ez dugu gaur punto ez die mogiru eser, baina, azkenin egun gutxi hau ez. Txelenge oso estua dago, gogoa mantentzeko maiota ez da? Bai, hori, urrengo astean behasainen gainera Euskadiko txapelketa da, orduan egun polita izango da puntu batzuk gehiago hartzeko. Eta gero geratzen diren egunak, ez eskenien hau txapelketa hau oso luze da eta egunero horre puntuek hartzen egon bida. Eta hori, oingoz posik ikusiko urrengo karrerak. Eskerrik asko joan gerarte. Eskerrik asko.